indarkeria matxisten memoria historikoa osatzeko. Azken 2 urteotako lanaren emaitza kalera atera dugu, eta herriko kale izendegia aldatu dugu. Iaz, Clara Rangel Plaza izena jarri genuen, eta gaur berriz, Maris Osaia pasealekua inauguratuko dugu. Maris Osaia gogora ekartzea ez da batere erraza. Ezin dugu haren bizitzaren kontakizun egin, eta ezin dugu haren izana berreraikin, baina horra zer egin dezakegun, haren figura osatu eta gizarti hartu. Bai Clara Rangelen plazari bere izena jarriz, eta baita gaur paseo honi Maris Osaia izena jarriz ere 2 mezu argi eman nahi ditugu. Eta bat da, herri honek ez dituela ahazten emakumeen ganako indarkeria kasuak, eta ez dituela ahazten indarkeria pairatu duten emakumeak, eta beste mezu garrantzitsua bada, konpromiso sendo bat erakusten dugula, konpromiso sendo bat berresten dugula, egunerokoan indarkeria matxistaren aurka borrokan jarraitzeko. Memoria lantzea garrantzitsua iruditzen zaigu, ez iraganari begira gelditzeko, baizik eta etorkizun bidezkoagoa eta berdinzaleagoa eraikitzeko. Errezen ituzten sorginen oinordea gara gu. Errezen ituzten sorginen oinordea gara gu.